2020ko Euskaraldiarekin bat egingo du Hondarribiko udalak eta harigunea izango gera. Herritarrak eta elkarteak ere horretara konbidatzen ditugu eta dei egiten dugu parte hartzeko. 2020ko Euskaraldiarekin bat. Hondarribiko kofradian Euskaraldiarekin bat egiten dugu. Gu Hondarribiko gaztiak bilabak Euskaraldiarekin bat. Harigunea gara, izan gara eta izango gara. Txeki ekipo! Kaixo, sare konpontzailea gara eta harigunea saretu dugu. Hondarribian euskaraz. Futbolean euskaraz aritu nahi dugu. Hondarribiko futbol elkartea Euskaraldiarekin bat. Iepa! Hondarribiko laboralkutxan ere hariguneak sortuko dugu. Laboralkutxa Euskaraldiarekin bat. Gure lore ederrena euskara da. Endanea Euskaraldiarekin bat. Alarre Fundazioan ere hariguneak sortuko ditugu. Hondarribin ere euskaraz. Sustraiak Euskaraldiarekin bat. Harigunea gatuk. Paladas euskaraz. Hondarribia Arraun Elkartean ere Euskaraldiaren alde. Itxeki euskara! Eroski Zenteren ere euskaraz. Animatu zaitezte. Hondarribiko Osasun Zentroan Euskaraldiarekin bat egiten dugu. Blaganek ere Euskaraldiarekin bat egiten du. Hondarribiko Alardeko Jaizkibel konpainiak Euskaraldiarekin bat egiten du. Goazen, Hondarribiko ostalaritza eta merkataritza Euskaraldiarekin bat egitea.